Maristak ere Larderon ere Klika, klika Maristak ere Tipi tapa, tipi tapa Larderon ere 2019 Korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa. Adi pasatuko dut zerrenda. Jesui mademoiselle, olala. Fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera. Gurea, herrikoa, korrika. Tipitapa lortzen merezi duguna. Martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu presarik helburu argi dagota. Pausuz pausu, gure ritmora. Gure ritmora. Nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da, txau. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika! Jaira, beroa, oraingoa, gerokoa. Oreka ez galtzeko oinarri sendoa. Hauxe da gure leloa, posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea. Praktikatzea. Euskara gure artean bizitzea. Lan banaka taldean aukeratu zure lekua bidean. Herriaren arnaza sentitzen da. Korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible. Orain gaur eta hemen dena da posible. Gure ritmora. Klikiti, egin klika. Nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, nola da? Ezaiezu, nola da? Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Gure ritmora. Klika, korrika, klika. Korrika! Altza eskerreko besoa. Eskerreko besoa. Orain altza eskubikoa.